Bai, bai. Zu gustea luarela? Bai, hombre, mundu zeharo ezberdin batean, bizigaran, naiz eta funtsean eta sakonean, seguraski lengo eta gaur eguneko arazoak berberak izan, naiz eta forma ezberdinak hartu, ba, bat zere ba, aldaketa teknologikoak eta barrak, eta seguraski denbora tarte horretan eukidugun planeta suntziteko kapazidadeak eragiten dituela, bueno, gaur eguneko fenomeno berriak eta igual lehen ez direnak hain importanteak, baina arlo sozialean eta jende harremanetan eta horretan aldatu dira gehiago formak, sakonak. Abestiek dena den, oraindik ere balio dute eta begi bistakoa da, zuek aipatutako hainbat gai, oraindik ere bere horretan segitzen dutela, eta letrei erreparatuko bagenieke, haietako askok edo batzuk behintzat, gaurkotasuna izango luketela oraindik. Bai, eta eta txistea dirudi, baina kasu batzuetan esan beharko nuke profetak izan ginala. Profeta eskasak eta agian txarerako. Aldaketa klimatikoarena aldarikatu genuen gure lehenengo lepean eta gainera deskojonatzen ginen horrekin. Osea, Euskadi tropikala, ze ondo. Gaur egun hemen dago eta arazoa dirudi, ezta? Guk hori horrekin barre egiten genuen eta, en fin. Baina, bueno, gauzak gertatzen dira, denbora aldatzen da, eta bai, zoritxarrez, eta zegu nahiko jarrera kritikoa ukiten genuen gure kantuetan, eta hala ere, bueno, gara jartan aipatzen genituen kontu eta historia asko gaur egun hor daude. Bai, horiek errepasatzeko astirik ere izango dugu, ze sorrera zere hitz egingo dugu, baina azken urteetan gauzak asko aldatu badira, azkeneko urte pare honetan gehiago, ezta? Ba, pandemia eta alakoak ere izan direlako, eta hura etorri zen justu 2019an, eta lehenengo geldialdia bertan egingo dugu, iruditzen bazaizu, ze hor izan zenuten saiakera bat, gari eta biak aritu zineten, ezta? Holako kontzertu sorta bat ematen Bilbon, benetan jendearentzat bereziak suertatu zirenak, bai kafe antzokian, bai Euskalduna jauregian bertan, eta zuek bazenuten asmoa, edo behintzat naia Gasteizi ere beste hainbeste sortzen niotela, eta Gasteizen ere alako zerbait egin behar zela, baina esan dagoa gero pandemia etorri, eta planak ere horretan geratu ziren, ez? Bai, bai, hori izan zen, zama bat eta zor bat geratu zitzaiguna ordaindu gabe, horregatik ni gaur aipatu dute prentxaurrekoan agian leloa izan behar zuela Gasteizen jaio eta Gasteizen bukatu. Eta bai, guretzako oso importante izan zalako, ez dut ulertzen nik gure fenomenoa Gasteizen izan ez balitz. Seguraski beste Euskal Herriko beste edozein tokitan eta batez ere eremu euskaldunen baten sortu izan bangina, bigaren egunean akatuko gintuzten esaten genituen gauzen gatik. Bai, zezuek horrere, zuri ere Josu gustatzen zaizu kontra egitea, ez? Eta hori garbi dago, eta ertzainaken hasieran ere pixkat hori zen helburua, ez? Kontra egitea, aipatu duzu, Gasteiz garai hartan erdaldunagoa izango zen orain baino, ze orain aipatu badu, eta gero hitz egingo dugu geu Gasteizekoekin ere, bigarren hiribururik euskalduna dela, edo euskara gehien egiten den bigarren hiriburua dela. Baina garai hartan, duela X urte, ez dut esango zenbat, zara sentitu ez gaitu zen, baina orduan bai ingurunea zen erdalduna eta zuek garbi izan zenuten autua euskeraren aldekoa zela. Beste talde batzuk, ez, garai hartakoek erderaren autua egin zuten bezala, zuek jakinda erdaldunen artean zeundetela, alere euskeraz egitearekin tematu. Bai, hori oso garbi genuen. Gure asmoa baldin eta bazan, herria pixka batean kasgora jartzea, tamaina txikian, gure naia, gure gogua, bale. Gero errealidadea da, errealidadea. Baina, klaro, uste genuen eta hor zegoen eredua zan Sex Pistols, Go Save the Queen kantatzen. Bueno, horre gauzak ez dute zentzurik. Ez badira egiten jendeak ulertzen dauen eta zera, hizkuntza batean. Eta guk Euskal Herria hartzen bagenuen gure komunitate bezala, zerbait egitekotan eta zerbait eragitekotan oso garbi geneukan euskaraz izan behar zala. Autuarrek dena den egurra ere ekarri zizuen, ezta? Ganera oso importantea, bueno, horrela sentitzen ginen apur baten pioneruak. Hori ez zegoelako, seguraski izan balire garai hartan
berrogei talde euskeraz kantatzen, igual ez genuken horrela pentsatuko. Besteen gandik desberdintzeko ongi etorri zitzaik. Gabezi hori oso nabarmena zan. Baina denek ez zuten ulertu. Ze euskaldunen artean, ze musika mota egiten ari zineten eta, ez dakit, traidore edo alakorik. Erdaldunen artean berriz, harridura. Eta zergatik egiten duzu eba euskeraz, ez? Hori da. Eta ganera, garai hartan, Gasteizan kontrakulturaren hiriburu nagusia. Antxe fenomeno alternatiboak oso potenteak izan ziren garai haietan. Manifateoak, resiste fanzinea, alabedi irratia, gaztetxea, zapateria kaleko giroa. Gauza bat seguraski bakarrik Gasteizen sortu zana kale oso bat nun lehengo poteadoreak eta kanporatuak izan ziren eta hoien ordez rock eta bueno, musika modernoa jartzen zuten tabernak ireki zirela nun gazteak, Gasteiz osoko eta leku guztietako gazteak bildu egiten ziren. Horrek sekulako indarra eman zion mugimendu alternatibari, zedanok batera ginen. Eta batasun horretan, egosi egin ziren sekulako fenomenoak.